Izaskun Suberbiola naiz, 31 urte ditut, eta goi mailako teknikaria naiz navigazio, arrantza eta itsas garraioan. Nire ikasketak Pasaian burutu nituen, IMK Pasaian, eta nontzat horri nintzen, zen nire lana itsasoari begira dago, itsasontzi eskola batean egiten dut lan, eta behar nituen tekniko formazio bat, eta beraz etorri nintzen IMK-ra hau pixka bat lantzea. Bertan, nik goi mailako ziklo honetan, patroi izateko guztia ikasten da hemen, bai nola funtzionatzen duten aparatuak, itsasontzia gidatzeko bera, bai itsasontzi batean beharrezkoak diren segurtasun neurriak, baita ere arrantza munduan beharrezkoak diren gaiak, korapiloak, gauza teknikoak bertan landu eta ikasi nituen, eta hoxe izango litzateke pixka bat, nire ikasketak hemen Pasaiakoak. Niretzako garrantzitsuena izan da, azkenean ikasketa hauek balio izan didala itsas errealitatean murgiltzeko. Azkenean itsasora ere ateratzen zara, eta beraz, jakin badakizu zer behar duzun, egoera hontara egokitzeko. Azkenean patroi izango zara, eta horretarako behar duzu jakin hainbat eta hainbat gauza bertan ikasten direnak, bai teorikoki eta baita ere praktikoki. Hasieratik argi neukan itsasoari buruzko ikasketak egingo nituela. Pasaian behar nuen zera zen formazio tekniko bat. Ezen nik lehenoztik dagoeneko eginak nituen itsas zientzietako lizentziatura, eta unibertsitate maila ezagutzen nuen. Baina behar nuen hori itsasketari buruzko formazio ezta. Horretarako ikusi nuen baita ere unibertsitate mailan ze aukera ezberdina zozten, baina azkenean niri hobekien egokitu zitzaidana zera zen goi mailako itsasketa, arrantza eta itsas garraiorako goi mailako ziklo hau. Nire ikasketak egin ondoren, gaur egun hemen Pasaian itsasgela elkarteak kudeatzen duen itsasontzi eskola honetan, nire atzakaldean dudan Mater itsasontzi eskolan, patroia naiz, eta baita ere bertan garatzen den programa didaktiko baten barnean, irakasle moduan aritzen naiz. Beraz, itsasketari buruzko lanak baita ere irakatsi eta baita ere praktikan jarri itsasontzi bera mugituz. IMK Pasaian ikasketako ikasketak balio izan zaizkit gaur egun dudan lanposturako. Emakumea mundu honetan, itsasontzi eta itsasoko mundu honetan oraindik ez da gehiegi ikusten, baina egia esan bai eskolan eta baita ere arrantza munduan eta itsasontzi handien munduan pixkanaka sartzen ari gara eta gure lekua badugu. Azkenean bai eskolan eta bai portu eta itsasontzietan gure lekua benetan garrantzitsua da eta gizonezkoak bezala aurrera eraman dezakegu problemari gabe. Niretzako lanbide heziketa izan da errealitatera murgiltzeko aukera. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.